Kaixo, gaur ikusiko ditugu genetikako kontzeptu nagusiak eta hau ulertzeko jakin behar dugun lehenengo gauza da karaktere eta generen arteko erlazioa. Orduan, hasteko jakin behar dugu karaktereak askotan daude genek zehaztuta. Berez, genetan beti izango dugu informazioa, baina karaktereak ikusi ahal izateko beharko ditugu ere ingurunean lortze ditugu beste gauza batzuk, adibidez, janaria edo beste gauza batzuk. Eta, zer dira geneak? Geneak dira ADN zatiak. Eta ADN zati hauetan dago proteina zehatz bat sintetizatzeko informazioa. Orduan, nola lotzen da guzti hau? Esan bezala, geneak dira ADN zatiak. ADN zati hauetan dago proteina zehatz bat sintetizatzeko informazioa eta proteina hau sintetizatzea lortzen dugunean karaktere bat ikusiko da. Adibidez, proteina hau melanina bada, ikusiko dugu azalean kolorea. Eta hori da jakin behar dugun lehenengo gauza. Orain egin behar dugun hurrengo gauza dira meiosian ikasi genituen kontzeptu basiko batzuk gogoratu. Orduan, gogoratu gu kromosoma bakoitzaren bi kopia ditugula. Bat amarengandik jasotakoak eta beste bat aitarengandik jasoak. Orduan, hau adibidez amarena izango da eta hau aitarena. Bietan informazio berdina dugu komila tartean. Hau da, hemen badaukagu informazioa ilearen kolorea zehazteko, hemen ere izango dugu informazio hori berdina. Baina komila tartean gero ikusiko dugunagatik. Orduan, gogoratu behar dugu meiosian gertatzen dira bi zatiketa. Lehenik zatitu egiten da zelula erditik eta kromosoma bakoitza geratuko da parte batean. Orduan hau banatu egiten denean baditugu bi zelula haploide. Eta gero bigarren zatiketa meiotikoan banatu egiten dira zelula haploide hauek kromosoma bakoitzaren kromatida bakoitza alde batean utziz. Orduan izango ditugu bi zelula berdinak izango direnak eta beste bi ere berdinak izango direnak. Gogoratu, kromatida bakoitza bestearen kopia zehatza dela. Orduan, hau eta hau guztiz berdinak izango dira eta hau ere guztiz berdinak izango dira. Orduan, esan dugunez, hau meiosia dela, hau izango da gameto bat, hau beste bat, hau beste bat eta hau beste bat. Orduan, gameto bi izango dute amarengandik jasotako kromosomaren informazioa, baina kromatida bana izango dute, eta beste bi gametok aitarengandik jasotako kromatida. Aitaren kromosomatik jasotako kromatida. Gogoratu gure egoera normala ez dela bi hankatxo izatea kromosoma bakoitzean, baizik eta daukagun kromosomak daude hankatxo bakarrarekin eta mitosia edo meiosian sartu aurretik kopiatu egingo da ADN-a eta bi hankatxo izango ditugu. Baina gure egoera normala da hanka bakarrarekin. Orduan orain, bideoarekin amaitzeko ikusiko ditugu genetikako kontzeptu batzuk oso erabilgarriak izango direnak problemak egiterako orduan. Orduan, gogoratu, zelula bakoitzan izango ditugula nolabait esateko bi kromatida. Bat aitarengandik jasotakoa eta beste bat amarengandik jasotakoa, baina berez informazio berdina izango dutena. Gogoratu, dena den, kromatiak ez daudela horrela, baizik eta daudela solte, denea moduan. Baina, hori ez da orain interesatzen zaiguna. Kontzeptuak. Lokus. Lokus da gen batek izango duen kokapena kromosomaren barruan. Hau da, hemen barruan egongo dira gen ezberdin asko, horrela markatu egiten direnak, baina, imaginatu, interesatzen zaigula gene hau, eta gene hau egiten duela, ez dakit, arratoien hilaren kolorea marroi edo grisa izatea. Hemen dauden gen guztiak beti egongo dira leku berdinean eta
Arratoien ilearen kolorea markatzen duen genea ere egongo da beti leku berdinean, eta leku horri lokus deitzen diogu. Orduan, lokusa da gen batek izango duen kokapena. Ikusiko dugun hurrengo kontzeptua da alelo. Esan dugu, bi gen hauek informazio berdinak kodetzen dutela, arratoien ilearen kolorea. Baina, honen barruan egon aldira informazio ezberdinak. Imaginatu hau marroia izango dela eta hau grisa. Orduan, biek esaten digute gauza berdina, ze koloretakoa izango den ilea, baina biek informazio ezberdina dute. Honek dio marroia izango dela eta hau grisa izango dela. Jakiteko zen kolore izango duen azkenean arratoia, gauza gehiago ikusi behar ditugu. Orduan, alelo izango da gen batek izan aldituen aukerak. Izan aldira bi, izan aldira gehiago, baina normalean bi ikusiko ditugu. Homozigoto. Bi genetan informazio berdina badago, hau da, imaginatu hau ez dela grisa baizik eta marroia, bi genetan informazio berdina badago, homozigoto izango da. Eta, bi genetan informazio ezberdina badago, hasieran esan dugun bezala, marroia eta grisa, heterozigoto izango da. Orduan, orain arte, lokus gen batek daukan kokapena, alelo gen batek izan ditzakeen aukera. Homozigoto, bi geneak, bi aleloak berdinak badira, eta heterozigotoa bakoitzekoa bada. Eta ja amaitzeko gainartzaile. Gainartzailea edo aspirakorra baden gen bat bada jakin nahi badugu, egon behar gara heterozigosian. Heterozigosian izango dugu alelo bat marroia izango diguna, beste bat grisa, eta ikusiko dena izango da gainartzailea. Imaginatu arratoi hau grisa dela. Ikusten duguna grisa bada, alelo grisa gainartzailea izango da, bestearen gainetik geratzen delako beti, eta marroia izango da aspirakorra. Orduan, gainartzailea da heterozigosian ikusten dugun aleloaren karakterea, eta aspirakorra ez duguna ikusten. Noiz ikusiko dugu aspirakorra? Biak informazio berdin ematen digunean, hau da, bi aleloak marroi eta marroi esaten badigute, marroia ikusiko da, baina bi aleloak ezberdinak badira, batak marroi esaten badigu eta besteak grisa, grisa ikusiko da. Eta, bueno, biak grisa esaten badigute, grisa izango da. Eta amaitzeko falta zaizkigun bi kontzeptuak, fenotipo eta genotipoa. Fenotipoa da ikusi egiten dena. Gogoratu lehen hitz egin dugula gainartzaile eta aspirakorraz. Orduan, ikusi egiten duguna da fenotipoa eta barruan daukagun informazioa, genetan daukagun informazioa izango da genotipoa. Orduan, gogoratu arratoiaren adibidea. Arratoietan grisa gainartzailea zen, orduan ikusiko dugu naiz eta heterozigosian egon, eta marroia aspirakorra zen. Aspirakorra. Orduan, imaginatu ikusten dugula arratoi gris bat. Bi aukera ditugu. Nola gainartzailea den eta ikusiko den naiz eta heterozigosian egon, ez dakigu genotipoa den grisa eta grisa, hau da, alelo batek grisa esaten du eta besteak ere grisa, edo grisa ikusten badugu ere beste aukera da bat gris eta bestea marroia izatea. Daukagun azken aukera, kasu honetan, izango litzateke marroia ikustea arratoia. Marroi ikusten badugu, genotipoa beti izango da marroi gehi marroi. Esan dugulako aspirakorra dela, eta aspirakorrak bakarrik ikusten dira homozigosian badaude. Orduan, hau izango da beti homozigoto eta erresesibo edo aspirakor berdina da
Hau izango da beti homozigoto gainartzaile eta kasu honetan da heterozigotoa. Eta alelo bakoitza gauza bat da, hau da gainartzailea eta hau da aspirakorra. Orduan, fenotipoa da ikusi egiten duguna eta genotipoa da barruan daukagun informazioa. Eta garrantzitsua da kasu honetan batez ere, zeren beste kasuan, kasu honetan beti jakingo dugu norakoa da genotipoa, zeren bakarrik daukagu aukera bat. Baina gainartzailea den karakterea ikusten badugu, ezin dugu jakin genotipoa ez badigut informazio gehiagorik ematen. Eta hauek izan dira genetikako kontzeptu nagusiak. Dudarik baduzue, komentarioetan galdetu. Eskerrik asko ikusteagatik.